uste, zaldeokan ez dago akzesaiko ki, bera jauture, baina bai irakurrizkunan arabera, baraz gauza batzu esan guratzuk, iruditze gaskusenak. Alde batetik, ba, bueno, arroa juridikun, ba, esaten dade, ba, oso kondena luziaukela, ez da bela, zelako da poketa, zantzelke mon, ez da bela, vincula, ez da bela, aportu vinkula zinei erakundiaz, eta horako gauzak esaten dade, eta gauza batzuk, ba, zozenan espero gendu zenak. Gero beste alde batetik esaten dau, dauk izela, konduktin altera zinek, eta kartzelan jasotxu zen partik eta abar emoten da bela ulertzea reintzientzi zindaukeri altu izango ditzakela. Bona, amenda bat izaten azigal izango biteke. Ba, ikusiko zepasaten da, baina onarte moderadamente optimistak bineu izan bena, bentsan, da moderadamente pesimistina. Honen egoerin atera behin inguru. Puesaz, gero zen, berbentatik, berak esantxo zen gauzetatik ez dago ise bete. Berak amaietan hori bizo izaskun, bertan gauazela gauz izanela, gaine infidio izkun, informe taka etxi, taka da, da informe neurologiko, gero hortik urtaten da, tak hortatik, eta, bueno, resonanzia magnetiko hortatik, urtean da, eta hasi epizala, eta nire da espedienti blinda, fiskala jaukereik ez emoteko rekurriteko. Pero bueno, ez da euki fiskalak rekurriteko aukereik, zeberak juezak, informe bat onartu da, ofizan berdi informe dizela forensine eta kartzelako medikoen, horretzen informe eta gaiartzen da, gastro epaili, esateko, bajarritxo dut egin lan moro, baina onartu etxuz informe batzuk, haizu zen behar, egoera neurologiko ez da bena atxatu etxen. Ordu, no sentido, ba, gure aurri betxada txitxu zen berba, ba, usurre zin. Usurre baina gero bile. Eta mosko zen ilusinete bai, ba, berba ikusurre zin. Ordu, no sentido, ba, baina ikune gatibu izateko arrazoik balak gauzela. Bestai, asko gukazen pozitibu izateko, baina egon bat gauz negatibu izateko. Eta, bueno, hau ze dira bizkatego eri. Eta Ibonek ja baki, atzo joki ban, atzo hasiera baten ondegoen, zan, erantzuen eta hori, gaurko deixien ostea, jaur ez da bate egoen. Ez da egoen abarrize, hau instituazio, ez da gauz abarrize, egun baten ondoto bat, nire horreko gure totalmente kontra. Baina, karo, ondia honeaz, egoeri honeaz, ba, baina, ezka garri zau, bihurtzen da, zeia, ba, iguan, bentana bat, baina zinio hile, ba, itxi hile, berantzako behar bai, eta hori ikusiko, zer pasatzen da, namendik gaurrean. Eta, bueno, gero, bakizue, ja, horretiaz gaukan ditxuten, abalkarrenoko Nabalkarneroko martxine dozi, zapaturako, zarrendak iraitxe jarraitzen dabe. Eta bai urertzen du, batez ere edantzako ibonentzako, segure baino importantia dela bat juti, bati bertan jenti, entzuteko morun, eta horrek ba, goi hartzen mediatiko bat hartzen marau, ba, esen gisa, ba, beraie indarrak transmitiuteko. Eta orduan ba, alduzuneko bintzate etorri eta punta bizar zenok, ba, hordaz, beniko alokutan da, jarrenak. Eta... Ez dik, zozen jekin ibara guzio zerreza. Gubentzat, la mobilizazioen bidetik jarretxo dut dugu. Eta orduan, ba, gaur, hor, ba, konzentrazio bat egik, zortzitzu alizak artero, duen eta ja jarraitzuko informaten, zozer jakinara bizarrak hau abogaukin batzara, eta hortik bai guen zozer gizago.